Otsailaren 27 goizeko 9:30 Galgakaotik atera ginen. Mungiara 10:30 ginen. Eta heldu bezain pronto. Izendadua basoan bizi diren txoinaia mitologikoak hasi ginen ikusten. Maritxu Teilatuko, Basa Jauna, Gentila. Telatuaren gainen Maritxu Teilatuko zegoen. Badakigu gure hortzak jausten direnean, telatura bota behar dugula. Bota eta gero Maritxuk botxe batetan sartzen ditu. Eta zerura botatzen ditu. Eta gero izar bihurtzen dira. Bideatik lamiak ere ikusi genituen. Lamiak putxu batearen ondoan zeuden. Beti bezala urrezko orraziarekin euren ile luzea orrazten. Herriko emakume zui baten azpia zegoen. Mari Domingi bezala txano berezi bat zeukan. Ondoan sorgin bat ikusi genuen. Azkenean landetxo goikoa ikusi genuen. Oso baserri polita da. 500 urte ditu. Eta honetan orain Olentzero bizi da bere lagunekin. Andereño batek zuaren garrantzia azaldu zigun. Egur zati errege baten gainean pasatu ginen, baserrian sartzeko. Sarreran galtzagorriak lamiak agertu ziren. Galtzagorriak gelditu barik zeuren denbora guztian. Oso langileak direlako. Gure helburua aldik eta gehien harrapatzea zen. Eta benetan asko harrapatu genituela. Goiko pisuan, hau sorpresa, Olentzero zegoen. Olentzero opari asko zituen prestaturik, baina azaldu zigun bat eskatzeko. Berarekin trukez egin behar dugula. Adibidez, Olentzerori panpin bat eskatzen badiot, nire etxean aitari ohea egiten lagunduko diot. Ulertu duzue? Hemen heldu gera berri on batekin.
embajadore olentzerorekin, hemen heldu gerade berri on batekin. Kanpora joan ginen, eta jentila ikusi genuen. Jentilak indartsuak eta erraldoiak ziren. Arkaitz ikaragarriak urrutira botatzen zituzten. Eta horrela, monumento megalitiko asko eraiki zituzten. Mendian bizi ziren. Gentilarekin egon eta gero, kobazulo ikusi genuen, eta barruan sartu ginen. Kanpoa zezegori zengoen, kobazuloa zaintzen. Mari naturaren erregina da, hanboteko kobazulo batean bizi da. Mari den gizona majorentzen da, bi seme ditu, Mikelatz eta Tagori. Zuhatz baten gainean tartalo zegoen. Tartalo begi bakarreko gizon erraldoia da. Oso gaiztoa da. Ardiak eta pertsonak jaten ditu. Euskal Herriko leku askotan agertzen da.
oso egun polit bat pasatu genuen. Eta pertsonaia mitologiko guztiak agurtu eta gero eskolara heldu ginen.